Nafarroak koronavirusaren 58 kasu positibo berri zenbatu ditu azken egunean, bigarren olatuaren emaitza onena dira. Iruñako euskalgintzan erreferentea zen Aitor Etxarte euskaltzalea hil egin da. Nafarroak koronavirusaren aurkako txertaketa prozesua abenduaren 27an hastea aurreikusten du. Nafarroko gobernuak ostalaritzarako laguntzak zabaldu ditu 6 milioi eurotik gorako fakturazio duten enpresentzat. Baztango adinekoen egoitzaren egoera ezagutarazteko batzar informatiboak eta babes ekitaldia egin dira azken egunetan. Nafarroko Berdintasunerako Institutuak programa pilotua jarri du abian Berriozarren herriko adineko emakumeak ahalduntzeko. Maria Txibite lehendakariak adierazi du Nafarroan edozein arrazakeria adierazpen aurrez aurre jarriko dela gobernuarekin. 38 gaztek amaitu dute Indian nekazaritza eta abeltzaintza sektoretan lanian hasteko ikastaroa. 2020ko Iruña ekintzailea amaitu da parte hartzaileek sortutako 17 negozio proiektu ekintzaileren aurkezpenarekin. Nafarroko liburutegi publikoen zerbitzuak beste begi batzuekin begiratzen du ipuin virtualak editatuz. Ziudadelak 80ko hamarkadako artearen eklosiori begiratzea proposatzen du Los Bragales bildumaren eta Iruñako udalaren arte garaikidearen bildumako Pi Fernandinoren legatuaren bidez. Emaitza honekin abiatu dugu eguberriko aste hau, izan ere atzo 975 PCR eta antigenen frogak egin ondoren 58 positibo berri erregistratu dira Nafarroan aspaldi honetan izan diren datu honenak. Positibotasun tasa 5,9 dago une honetan. Sarriguren eta bigarren zabalgunea dira kutsadura gehien ematen diren tokia, jarraian Elizondo, Txantrea, Iturramadon Ibane, Ermitagaina eta Mendillorri. Pasaden ostiralean, 176 ikasle sartu ziren konfinamendu guztira etxean bakartuta dauden ikasleak 923 dira. Haur eta lehen hezkuntzako ikasle guztien artean, 1,49. Bizikidetza talde egonkorrei dagokionez, 28 ikastetxetako 58 talde daude bakartuta. Talde guztien artean, 1,37. Aitor Etxarte Iruñerriko euskalgintza eta hezkuntza alorrean lan asko egin duen euskaltzalea hil egin da 64 urterekin, koronavirusarekin, azken 3 hilabete inguru ingresatuta eman ondoren. Filosofia eta hezkuntza zientziak ikasketak egin zituen Barcelonan. Hoiek amaitu eta buru belarri sartu zen Iruñeko udal ikastolen sorreran. Karrikiri euskera elkarteko sustatzailea ere zen. Aitorria 30 urte eman zituen lanean Hegoalde ikastolan. 2015-tik 2019 Nafarroko Eskola Kontseiluko lehendakaria izan zen berriki jubilatu arte. Xaloa telebistako kolaboratzailea zen eta prestutasun handiko gizona oso estimatua. Nafarroko gobernuko osasun departamentuak koronavirusa txertaketa kanpaina heldu den abenduaren 27an abiaraztea aurreikusten du. Osasun ministerioarekin eta erkidegoekin adostu den bezala. Nafarroan txertoaren 26.000 dosi inguru daude esleituta. Pfizer laborategikoak gaur egun hoiei esker lehentasuna duten lehenbiziko 2 taldetako 13.000 persona ingururi txertoa jarri ahal izango zaie urtarrilean. Zentro soziosanitarioetako egoilarrak 7.600 persona inguru eta profesionalak 5.300. Osasun departamentuak agindutako dosiak iritsi arte itxaroten du zentro soziosanitarioetako profesional eta egoilarrekin hasiko den plan bat abiarazteko. Fase progresiboak izango ditu arrisku taldeen eta mailen arabera.
Nafarroko gobernuak ostalaritzarako laguntzen deialdia zabaltzea erabaki du 6 milioi eurotik gorako fakturazioa duten enpresek eskatzeko aukera izan ditzaten. Horrela bada, foru gobernuak kendu egin du hasieran finkatutako gehienezko fakturazio muga aurrikusitako jarduera ekitaldien zergen barruan egon arren gainerako oinarri arautzaileak bete arren, laguntzetatik kanpo geratzen ziren enpresei estaldura emateko. Orain arte foru aldundiak 2781 laguntza eskaera jaso ditu enpresen aldetik. Zahar-etxea defenda dezagun kanpainaren barne aintzineko egunetan bilera informatiboak egin dira Baztanen. Helburua Baztango adinekoen egoitzaren inguruan herritarrei helarazi zein den zahar-etxearen egungo egoera, egoilarren, langileen, zuzendaritzaren orokorrean. Larunbatean amaiera emateko gizakatea egin zuten eraikina inguratuz. Francisco Joaquin zahar-etxeko langile batzordeak elkartasun sareak eta pensionisten sareak antolatutako ekimena izan da. Gaizki zagon. Bereen idea badakizue pribatzen dutelaik sosa dela ata nahi dutena. Gure eskubideak alde batetan utzi dute, aitatze matxinak ere bai, baina hau erran nahi du herritar guztion aldarrikapena dela. Hau arras gogorra izan da denendako, arras hunkigarri gaur ikusten ari garen laguntzagatik eta zuen apoioangatik, zuek zate hemengo jendea bizi ematen dakunez. Favorez, esker milaunitz, eskertzen atzez bihotzek eta berriz ere, denak elkarrekin hemen gaude zahar-etxearen alde! Larunbatean eguerdiko 11 kaldera zahar-etxera hurbildu ziren pixkanaka 450 bat lagun eta soka batekin segurtasun distantziak mantenduz osatu zen sarea. Adin guztietako jendea ugari bildu zen bertan. Trikitixa musikarekin langileen batzordea biziki eskurtu zuen ekitaldiari emandako harrera. Udaberrian koronavirusak astindu zuen Elizondoko zahar-etxea. 16 langile eta 80 egoilar kutsatu ziren, ondorioz 19 lagun hil egin ziren. Aste gogorrak izan zirela adierazi dute langileen batzordetik, halere egoera txarra zegoela lehenagotik ere azpimarratu dute langileen batzordeak. Izargi Zumarraga langile batzordearen izenean zehazki aldarrikapenak zeintzun diren argitu dizkigu. Zahar-etxean egoera COVID baino lehenago ere etzen ona, behin eta berriz salatu izen dugu langileen komitetik, baina COVID etorri zelaik egoera gehiago makurtu zen, eta momentu unten itentugun rebindikazioak irakurri nentut. Salatu nahi dugu kontrato basuren ondoriozko lan prekarietatea, bajak, gehiagizko orduengatik zor zaizkigun egun libreak eta oporrak ez ordezkatzea, aspalditik ezarritako ratio desegokiek eta lan hitzarmen kolektiboaren blokeoa, patronatuak, zahar-etxean arduraduna den erakundea izanik, egoitzarekin dituen bete beharrak bere gain hartzea, patronatuan estatutuak aldatu eta bizigaren garaiekin bat heldu den ekintzaildo berri bet ekitea. Egoitza erakunde publikoa izatea eta pertsonak ardatz duen arreta integratu eskaintzia. Adineko pertsonen beharrak egiten zainduz eta zerbitzuetan eta irabazietan soilik oinarritutako eredue baztertuz. Ekimen honen antolatzaileak izan gara Zahar-etxeko langileko komitea, zaintza sarea eta pentsionisten sarea. Baino, gurekin batean eta guri laguntzen ibili dire Baztango talde feminista, Gaztea Asanblada, Bidelagun elkartea kriston lana egiten du. Orain ezin dire Zahar-etxera etorri, baino COVID baino lehenago tortzen ziren astero xarrei konpainia egitera eta berekin denbora pastera, eta hori egiten eskertzen dugu bihotz-bihotzez, eta nola ez Zahar-etxeko xarren familiak. Mil esker denei, gaurko egune egiten espero ginuna, baina iso ekiatra da, kriston jendetza bildu gara, eta arras balorazio positiboa egiten dugu. Eta dudik gabe, gaurko egunekin, lehenbiziko pausua eman dugu, espero dugu ez dela hemen geldituko, eta denen artean lortuko dugule egoera honei buelta ematea, eta gure Zahar-etxea defendatzea.
Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren zuzendari kudeatzailea den Eba Isturizek eta Berriozarko alkate Raul Maizak Adin ederra eta dermosa programa pilotua aurkeztu dute ostiralean adineko emakumeak ahalduntzea bideratzeko. Programa Nafarroko beste udalerri batzuetan ere gauzatzeko asmoarekin sortu da. Zahartzea aktiboa sustatzeko hainbat jardueraren esparruan bi administrazioek parte hartu dute proiektu honetan. Proiektua Berriozarko adineko emakumeekin eginda, baina herriko beste 7 gizonek ere esku hartu dute. Berdintasunezko maskulinotasunari buruzko hausnarketa proiektuan. Programan 3 jarduera hildo proposatu dira. Prestakuntza hildoa, divulgaziozkoa eta 3. emakumearen presentzia soziala azpimarratzera bideratua. Lehen kasuan adineko emakume eta gizonen autozaintzarako lehendik dagoen taldearengana ez ezik adinekoekin zuzenean lan egiten duten profesionalengana ere zuzendu da. Gizarte langileak hezitzaileak, gimnasiako edo jogako begiraleak edo jubiloteka programaren arduradunak. Zehazki programaren ekintzetan autozainketako taldeko 8 lagunek eta Berriozarko adinekoentzako jardueretako 12 profesionalek hartu dute parte. Bigarren garapen hildo gisa proiektu pilotuari buruzko ikus-entzunezko lan bat eginda eta Nafarroko beste udalerri batzutan antolatutako antzeko ekintzetan euskarri eta edatzeko material moduan erabiliko da. 3. Berriozarko emakume argazkilarien bergazki taldearekin elkarlanean, 7 emakumek argazkiak egin dizkiete herriko beste adineko emakume batzuei. Haien presentzia eta lana indartuz esfera publikoan, belaunaldi arteko espazioa sortzearekin batera. Erakusketa Berriozarko kulturgunean ikus daiteke helduden astelehenetik urtarrilaren 15 bitarte. Nafarroko jauregiko prentsaretoan aurkezpen egiterakoan Adin ederra ikus-entzunezko lana proiektatu da. Bertan, programaren esparruan egindako jarduera ezberdinetako parte hartzaileen lekukotasuna jasotzen da. Bideoa Berriozar Films erakundeak egin du besteak beste Berriozarko gai sozialeko film laburren nazioarteko jaialdia antolatzen duenak. Se involucró mucho a lo que es personas mayores, trabajadores, educadoras, tantos organismos desde distintas áreas, ¿no? Para coger todo el ámbito. Nafarroko lehendakaria Maria Txibitek ostiralean adierazi du Nafarroko edozein arrazakeria, xenofobia edo diskriminazio adierazpen aurrez aurre jarriko dela gobernuarekin eta buru duen lehendakariarekin. Tolerantziak mugak ditu adierazi du, beraz, Nafarroko aniztasunaren aurka gorrotoa zabaltzen duten diskursoak eragotziko dira. Nafarroa eta bertako herritarrak anitzak dira eta gero eta gehiago gainera berretsi du Maria Txibitek. Migratzaileen nazioarteko eguna dela eta Nafarroko gobernuak antolatutako ekitaldi instituzionala ixteko diskursoan adierazpen horiek egin ditu lehendakariak. Ekitaldian gizarte zibilaren papera eskertu dute migratzaileak hartzeko eta haiei laguntzeko elkartasun eta laguntza sare garrantzitsua ehuntzeko. Hain zuzen ere sare hori aintzatetsi dute ekitaldian zehar Eduardo Santosek migrazio politiketako eta justiziako kontseilariak bere txandan aipatu du koronavirusaren pandemian zehar migratzaileen elkartek eta personek egindako lana errekonozitzearekin pandemiak ekarri dituen edo lehendik zeuden eta pandemiak areagotu dituen arazo guztiak ikusarazi behar direla. Hoiek ikusteak aukera eman diezaguke gizarte empatikoagoa, solidarioagoa eta voluntarioagoa izateko hausnartu du kontseilariak Santosek. Ekitaldia Iruñeko Kondestableren jauregian eginda eta Maria Txibit eta Eduardo Santosekin batera migrazio politiketako zuzendari nagusia den Patricia Ruiz de Irizar egonda. Que nos empeñamos día a día en ponerlo todo un poquito más fácil, aunque no siempre se llega a todo. Hogeita 18 gaztek arrakastaz gainditu dute nekazaritza eta abeltzaintza sektorean sartzeko ikastaroa. Nafarroko nekazaritzako elikagai teknologien eta azpiegituren institutuak Intiak antolatua. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuaren mendeko erakundea.
Itziar Gomez kontseilaria izan da diploma banaketaren buru eta profesional berri horiek oinarrizko eta funtsezko sektore batean duten zeregin berritzailea azpimarratu du. ...2020ko Iruña ekintzaile programa Iruñako udalaren eta enpresen eta berrikuntzaren Europako zentroaren zein lankidetzaren emaitza da. Eta edizio honi buru emateko parte hartzaileek prestakuntza eta laguntza jaso dituzten 4 hilabete hauetan zehar garatutako 17 proiektuen aurkezpena egin dute. Pandemiaren murrizketen ondorioz desberdina izan den edizio honetan, programako jarduerek 2 zati izan dituzte onlineko masterclassak, jende orori irekiak eta prestakuntza zein laguntza saioak hautatuendako haien negozio proiektuak garatu dezaten. Proiektu ekintzaile berriak asmatu eta abiatu nahi dituztenei babesa emateko diseinatua, Iruña ekintzaile programak Iruñan dagoen berrikuntza eta espiritu ekintzailea piztu eta sustatu nahi ditu. Hala banakakoa nola kolektiboa. Programa honen filosofiak parte hartzaileak haien ikaskuntzaren eragile bihurtu nahi ditu, haien kompetentzien garapenaren eta talde lanaren protagonista eta bidenabar hiriaren aurrerapenari laguntzen dio enpresa proiektuak aztertuz. Hilabeteetako lanaren ondoren prestakuntza amaitu duten parte hartzaileek euren proiektuak aurkeztu dituzte 2020ko Iruña ekintzaile programari amaiera emateko jardunaldian. Oraingoan kontestableren jauregian eginda ateak itxita pandemiak eragindako murrizketak errespetatzeko eta Silvia Azpilkueta Iruñako udaleko merkataritza eta turismo alorreko zuzendariak eta Pilar Irigoyen zeineko kontseilari ordezkariak aurkeztu dute. Proiektuen aurkezpenak zuzenean jarraitu ahal izan dira Iruñako udalaren YouTube kanalaren bidez. Nafarroko liburutegi publikoen zerbitzuak Ipuinak online ikusteko aukera berria zabaldu du. Oraingo honetan Mirando con otros ojos, cuentos para la nueva normalidad izena duen 5 kontaketa jaso dira. Baldekuentun, konfinamenduan grabatutako 10 narrazio jasotzen dituen ekimenarekin izandako arrakastari jarraituz argitaratu da bideo berria. 5 profesionalek kontatutako 5 narrazio laburrek zabaldu dute online kultur eskaintza. Ipuinak? Oi, zenbat ipuin ikusten ditudan hemendik. Zuek ere bai etxetik? Kaixo, zer modu zaudete? Ni Lur Korta naiz, eta hemen nago, beste begirada batetatik, ipuinak kontatzeko prest. Gaur, nene txikiren istorioa kontatu nahi dizuet. Nene txiki, Ipar Poloan bizi zen, Siberian, eta han, urte guztian, ikaragarrizko hotza izaten dute. Urtarrila, otsaila, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, uztaila, abuztua, iraila, urria, azaroa eta abenduan, goiti bera, horrela, erropa pila batekin ibiltzen dira. Bai. Ziudadelako arma aretoan apirilaren 11 bitarte 80ko hamarkadako Espainiako pintura eta obra grafikoa erakusketa izanen da. 73 piezatan barna egindako ibilbide bisuala 20. mendeko azken 2 hamarkadetako eta 21. mendeko lehen hamarkadetako erreferentzia markatuko zuen eklosio sortzailearen etapa bateko 42 artista garrantzitsuenen eskutik. Proposamen nabarmen hau Emilio Pi eta Elena Fernandinok uztailan Iruñako udalari egindako obra grafiko originaleko bildumaren doaintzari esker eginda, hoietako 43 pieza erakusten dira. Eta baita Jaime Sordoren lankidetzari esker ere, Los Bragales bildumako 20 pinturako sorta utzi baitu. 80ko hamarkadaren Espainiako pintura eta obra grafikoa erakusketak ibilbide panoramikoa proposatzen du garai sortzaile horretako erreferentziako 42 egileren obraren bidez. Hoiek Espainia osotik datoz eta belaunaldiz desberdinakoak dira, gehienak 40 eta 50ko hamarkadetan jaioak. Hoien artean veteranoenak 1923an jaiotako Tapiz eta Rafols Casamada katalanak jada hilda,
eta gazteenak Anton Patiño Galiziarra eta Mikel Barceló Mallorkoarra 1957 jaioak. Guztiak Espainiako artearen historia berriko adierazleak dira. Hoien artean, arte plastikoetako 18 sari nazional egoteak egiaztatzen duen moduan sari zen hain zuzen 1980an ezarri baitzen. Margo proposamen horretan parte hartu dute Iruñeko udaleko kultura eta berdintasuneko zinegotzi ordezkariak Maria García Barberenak eta erakusketaren komisario eta udaleko arte plastikoetako teknikaria Javier Manzanosek. Bertan izan dira baita ere erakusketa posible egiten duten bi pertsona Emilio Pi arte garaikideko bildumagilea eta Jaime Sordo Los Bragales bildumaren jabea eta arte garaikideko bildumazale pribatuen 9.915 elkarteko zuzendaria.